Ekaina bukaera heldu da eta horrekin ere Eskoitzako San Pedroak eta urtero bestala gukona etorri gare zer giro, zer festa, zer jende dagoen pixka bat ikustera eta hori da nahi buruz egin dugu reportaia hau, beraz, hasiko gara txupinazuaz. Hemen dauko Jurre Oiana eta kompainia, botaldi dagoena pregoia, aste dagoia. Eguerdion Eskoriatzarra, beste urte batez gure San Pedro jai politak heldu dira. Eta espero dugu alaitasunez, errespetuz eta errebeldiaz ospatzea. Ohorea da guretzat pregoia zuekin guztiokin partekatzea. Eskerrak eman nahi dizkizuegu gure 25. urteurrena horrela ospatzeko aukera ematagatik. ¡Buenas San Pedro! Urduri, kristono hori da udaletxi esatie txupinazo botatzeko, eta urduri, gaude, eta bebai pozik, eta zeran esan, guzatie, bebai aprobetxetie, hori ez, beste mundua posible dala denon artien, zea mundua txarto gabiz, eta matxasunakin, eta rebeldiakin, beste mundua posible da. Zue gaztiak, zen moduz jaixak, planik bai edo zen? Bai, Baskai batin gaur, gero tamborra dara, disfrutau. Tamborra darian jo edo zer? Barrilla, aurten barrilla. Amateu. Ja, esperientzia dugu tamborrakin aurten kambio. Saiatuko ari alik eta ondue joten. Lehenik uste dut txarangan jotzen? Bai, lehen egon gare rapur bat. Eta zen moduz, asko ensaia dozue edo zer? Ibili gare, zeo zein dugu. Atlibitu nahi zen da txarangia ez? Bai, gero bitxar goizeko sortziretan egongo gare zokamuturrien, eta ondo gabe. Orantxe ekin dugu, gaiak, oraindik. Plana daukotu edo zer ikusteko gotxu edo? Gure plana gauzak urteroko bezala, gauza normal, guti izango litzake. Zer moduz doi ez jaixak? Oina zi barri diez, baina oso ondo. Txupinazua ona irudituko zatzue? Bai, oso ona.
Bueno, gaur hasi die ofizialki Eskoitzako Jaixak San Pedroa, goixen eukido aukeria ikusteko txopinazua, ontxe danborrariaz gaz, Eskoitza da, vamos on fire, así que bueno, ontxe ingoteu erreportaia. Ba oiez, aurrera, poliki. Bueno, hemen daue ambientia, mugiruketan dabiltza. Denbora askoz preparadozu edo zela? Ba, fangare ensaioetara, Bai. Jende gazte pila bat, hori ez dara ikusten askotan. Bai, aurte desente gaztega. Bai. Oso ondo entzuten da, oso ondo. Bai, espero, aurreko urtien ezan ondo entzun, baina, bueno, aurten bai. Aurten pila jarri ditu. Bai. Bueno, aurten hainbeste jende gazteakin zemuta biai kubatak txupitu agarratiz edo ze? Ba, ez dakiz emuten da bien gratis, baina ni aurten lehenengo dizitorri naz, eta hemen abila edegin egitxen, ura eranda, formal, baina ez dut entzuten do musikia, orduan apur bat zaila ritmo erutia. Baina gainera, brazo itxen! Brazo itxen! Hori da! Ikusi hartu batzuk beste bani. Erdi bana joko! Lehenengo bataioia ikusi dugu, zuek zarete bigarrena, ze uste, zuek oberenak o bestiak? Bueno, hori jendiak esan biko dau, gu ontxe momentu zondu entzuten gabitz eta hori da placer bat. Hemen bandakin ibiltzia, bueno, horrek txarangakin ibiliko die, baina ondo entzutia garrantzitsua da tanborran joteko edo bargian joteko. Bai, zu gustora edo zer da, zure lehenengo urtia, ja sare profesionala? Profesionala ez, baina urten dakua bai. Eta hemen lagunekin eta giro danakin gozatzen bai. Eta gainera aurten, bueno, ya pasado die lehenengo bataioa, zuena bigarrena, uste duzu zuena oberena dela? Hombre, claro. Ai pike. Ez. Bisa die iguala, baina guri hau bia, obviamente. Dauko jende hobia eta holan, eta
azkenien, honeiko beto goten daue. Honeiko beto entrenauta daz. Bueno, a ver, da zuek zesari, ez etxo zue tamborradia. Oso maldarixek, ez da igertena da. Bai, a ver. Ritmo eruan eta karameluak eta hobixa banatu aurreri, klaro. Ze moduz, barrillak eta barrillerak generalian ze moduz oiez? Bueno, oso ondo, soinua da nahiko, handiz edo entzuten da oso ondo, oso ondo. Eta gaurko beste plan bat edo zein da honen ostien zen biozue? Guia plan gutxi, hemen di hartuko plazan bueltatxo bat, baina laizter etxera. Guia faldu dou, atzaldien mundu bueltatxo bat, baina nahiko izango da uste. Hau nerviosa, ni fatena zuzendari, baina nire taldiaki. Baina urte, neko ondo. Gainera ikusten dutu aurikular batekin. Bai, bestiakin, direktoriakin, bai. Bestela hemen juntetako danaz, plazan ikusiko zu. Ez da lekua denontzako.
sonreímos y aunque no decimos nada, he empezado a imaginarte cuando ya no lo espero. Urtero bezala, aurten ere Beheko Errota Musika Eskolako bandaren emanaldia dugu gaur. Eta gainera, San Pedro hauek bereziak dira musikaren ikuspuntutik, ereserki berria aurkeztu baitute Eskoriatzan aurten.
Txiki festan gaude eta hemen herriko txikienek ere festetaz gozatzeko aukera dute Txulalai taldearekin batera. Dantzatzen, abesten eta ongi pasatzen. Ikus dezagun zer esaten diguten txiki hauek. Julen eta Inautekin gaz hemen, bisek dantza baten ibili die dantzan eta abesten eta kontau, zein jozue? Superrondo pasau da, igo gare esten alizora, eta indau dantza purba dinosaurgena. Eta zein egon da hemen zuek ikusten? Nire ama, nire aita eta ja. Kume txikiak arratzati, baiotzean, bizi berri bat, mundu berri bat. Guazen batera! Dinosaurren, diplodocus, triceratops, stegosaurus, velociraptor, dinosaurus, apatosaurus. Nola itxen dau korrika velociraptorrak, zure lagunek hemen badaki. Hola, no zondo, zuk? Ze gustatu zaizue gehien? Eszenatokira igo behanen, eta Belurtzeko ozoretak oso Azer nolako giroa sortu duzuten hemen, eszenatoki gainean eta ume guztiekin dantzan. Ze, konta iguzu pixkat, nolako izan da esperientzia? Bueno, ondo, bero xamarra hemen gaurko eguneak, baina asteburu osoa horrela izaten ari da, eta bueno, gutxienez hemen itzalan izan dugu aukera dantzatzeko, orduan ederto. Bai. Jo, primeran, zelako posta horrela ikustea denak batera eta... Bai, azkenean horrelako jaiak egiten dutena da elkartasuna sortu, herriaren artean, eta hori benetan zorintzekoa. Triceratops, stegosaurus, velociraptor, dinosaurus, apatosaurus, dinosauros, diplodocus, triceratops, stegosaurus, velociraptor, dinosaurus, apatosaurus. Venga, les oye, hola, hola. Eta zer gertatu zen bat, dinosauroekin? Dinosaurua, planetan, luzaro bizi izan ziren, meteorito baten lurra jota, iraungi ziren, dinosaurua, planetan, luzaro bizi izan ziren, meteorito baten lurra jota, iraungi ziren, betiko. Betiko, martxan ziren. Leian ari dira Eskoriatzako kuadrilak, pikea nagusi, tramparen bat ere bai, agian ikusiko dugu zer kontatzen diguten.
Bueno, zer, jolasen bat irabazi dozue momentuz? Bai, lehena eta bigarrena. Ondo, eta hemen zela fan jatzue? Bueno, hemen itxa jauzi ginaz, baina bastante ondo. Ez da erraixa, Ez, lagandu itxen dago bastante. Hitzik eman gabe konturatu nintzen. Bueno, azera nik uste dut beldur pixka batea, zabe hostixa bajo beginen edo, baina gero jain dugu eta bastante ondo, erraixa. Asko lagantzen dau? Bueno, es que daukot esperientzia Irlandan indon lan 3 hilabete eta, bueno, horrekin konparauta izebe, así que... gaunaz lasai, ba... Hemos ikuste itxesu orokorren kuadrillak, zeintzuk irabaziko daueo? A ver, nos clasificamos finalerako, seguro. Indo oso ondo hauten. Bai. La faltadien jolasetarako, ze espektatiba edo? Oin ez dakigu zein doien, baina gero errekara figo jetxin bigarela. Bueno, zemoz gabitz jolasetan? Ondo pasatzen gaiz, bero pixka, baina ondo. Pixka bat? Hau, asko. Asko. Zemoz moldeta zari hemen? Da apur bat zaila, baina ondo indo. Moldaugar ez dagoela geizki, zaben pixka peligroso, baina ondo, moldaugar. Zen bagarrena geratu zare? Beti. Geratu zare, zorionak. Zemoz ikuste dituzue kuadrillak, formal David? Bai, bueno, daneti dau. Batzuk jarraiketan daut trampak itxen eta, baina, bueno, giro politxa dau eta animauta David, orduen gube posik. Beste taldiek zemoz ikuste dituzue? Flojo. Gurekin konparauta oso flojo. Egon da deskalifikazioaren bat edo beste, ze iritzi horren inguruen? Merezitza. Ba, nire mundu sensatzen joan inoiz, baina trampa gutxi hau indiela. Tramparen bat? Ba, ez. Eta asmoik? Momentuz ez. Trampak ezin, mesedez. Hori da, formal ibiltzen. Zuik ez tozu orden trampaikin? Ez, gu formal. Mugare honena. Me cansé de rogarle, me cansé de decirle que yo sin ella de pena muero. Ya no quiso escucharme, si sus labios se abrieron fue para decirme ya no te quiero. Yo sentí que mi vida se perdía en un abismo profundo y negro como mi suerte. Quise hallar el olvido al estilo Jalisco, pero aquellos mariachis
y aquel tequila me hicieron llorar. Muy bien, eskerrik asko. Me cansé de rogarle, con el llanto en los ojos, alcé mi copa y brindé por ella. No podía despreciarme, era el último brindis de un bohemio por una reina. Los mariachis cayeron, de mi mano sin fuerza cayó mi copa sin darme cuenta. Ella quiso quedarse cuando vio mi tristeza, pero ya estaba escrito que aquella noche perdiera su amor. Atzalde onda noiz, ze moduz? Ondo. Ondo pasatu zu eta morradan? Bai. Ta kontau, zenbaten saio hau bida, holan eskoitzako jaixetan urteteko? Bueno, asko. 6 edo 7. Eta zeintzuk etorri dezuek ikustera? Bueno, ni nire familia, nire aita, nire ama dana. Gure aita, gure ama, gure familia. Zer moduz pasatu zue? Ondo. Bai, oso ondo. Zer da gehixen gustau jatzuena, tanborradatik? Gehixen gustau jatera izen da tanborra josia. Bueno, eta zeintzu da hemen zuek ikusteko, zeintzuk etorri die? Nire ama eta nire aita eta nire aitite. Nire gurasuak eta nire arreba. Zer da gehixen gustau jatzuena, gaurko egunetik? Egotia jendia ikusten eta ondo pasetia. Egotia plazan. Zein da tanborra ondo joteko sekretue? Inobez, entrenatzea. Eta nun entreneta duzue, nun ensaieta duzue? Hemen. Hemen txe, dano batera? Bai. Eta ze da gehixen gustau jatzuena gaurko egunetik? Dana. Kaixo neskak, ondo pasatu zuen tanborradan? Bai, oso ondo, oso ondo. Zeintzuk etorri dezuek ikustera? Familiarra. Nire gurasuak eta nire aituna mona. Nire gurasuak eta nire primoak eta nire primak eta nire tibuak. Jendazu, bai. Oso ondo. Bero pasatu zue? Bai, asko. Eskerrak ura botaten bibilitia. Zein da tanborra ondo joteko sekretua? Ensaiotara etortia eta adi egotia eta bebai fuerte jotia bestela ez da zentzuten. Gainera urtietan egoten bazara tanborra joten jaukotzu esperientzia eta bintzat jasoiez apuran lasaixau dakitzulako. Eta bakitzu abestixak eta abesti gehienak. Zuek urte asko dero jezu tanborra joten? Ni hasi nintzen 3 urtekin eta arte, 11 urtein arte. Nik ez dakit izan izatzen nintzen, baina bai, jadakita abesti danak buruz. Zein da zuen abesti gustokuena? Txispun, nire bai, txispun. Delantan zapuratitzeko eta. Ondo ensaiatu urten zare, edo urduri? Urduri. Eta on ja bukatute, zer, ondo pasatu zue, ez? Bai, oso ondo. Oso ondo, bai.
Super. Egu ginen sukaldariak. Ze sukaldariak egixe da? Ze daukotzu hemen jateko oin? Ze mundotzue? Gozokixak. Gominola eta paketiak eta... Antolakuntzan ibili zarazu, kontau pixkat, zelan izen da aurretik dana prestatzie eta oin bapatien dana tanborra dan urtetie? Bueno, esperientzia politxa eta intentsua, ekaina hasieran hasi ginen ensaioekin, bi ensaio hastien, ordu erdi bateko ensaioak, eta bueno, 105 batume egon gare, eta gaurko hori martxan jartia, apurtxo zaila izan da, egualdixak azkenin ez dau lagundu, bero indau, baina bueno, fumigadorakin, urakin eta moldatu gare eta indau. Nik uste ondo pasatu dula eta ondo gondala atzaldia. Ibilbidea pixkat motzagoa izan da, beruegatik? Bai, beruagatik induna da pixka bat moztu, kiroldegitxik hasi beharrien hasi gare frontoitxik, eta bueno, nik uste dut berotasuna marruen danok ondo aguantau dugula txikixenetatik nauzixenetaraino. Zer izeten da zure momentu guztokuen aulako tanborra da baten, aurreko ensaioek, egune bera? Ensaioa politxak izaten da, azkenen umiak ilusinuak indatoz, eta eguna bera be politxa izaten da, intensua izaten da antolatzaile ontzako, baina bueno, oin plazerra da, dana ondo urten dela, eta bueno, herritxar guztiak egoten dira beti ikusten, eta azkenen horrek emuten da bindarra, urren gurtien be antolatzen jarraitzeko. Eta ume pilo bat apuntau die. Bai. Egisa esan txiki-txikitxetatik, ja 3 urte daukienetik, ja gure dabe apunto, eta bueno, 4tik azten gare, eta posik, 5 bataio deukidu, eta oso posik, bai. Zapatuaz geroztik Eskoriatzarrak ofizialki jaietan murgilduta daude. San Pedro jaiak ospatzen ari dira. Are gehiago, egu bakoitzean festagiroan murgilduta dabiltza. Gaurkoan dute jaietako azkenengo eguna festarako gogoa. Ez da Eskoriatzan falta. Eta aurtengo jaiak Euskal Jai egunarekin borobilduko dituzte eta ditugu. Jaigiroa izango da nagusi, egun honetan dantzariak, trikitilariak, sagardoa, taloak, egun oparoa dugu aurretik. Zu prest daude, Aitor? Prest! Ni ere bai. Bagoazen. Kopla bat kantatuko dut, hau da lehenengo bertzoa, arabarra naizta arronago, altza dezagun kolpoa. Burua bero, nekuko egun otzenetan, ezagutu ginen, bilera maigabetan. Aspaldi daramagu, zerbait berrian sinisten, ez dakigu nora, baina ari gara iristen. Lehortu malkoak, asko balortu duguna. Jota, taloari jo. Hemen dauzkagu fin talogileak, taloak egiten, zer non zaizarte? Ondo, bero apur bat badauku, baina hemen gabitz. Ondo, batzuk punta gare eta ondo. Esan didatenez, bailarako talo honenak Eskoriatzan egiten dira. Zeintzuk dira sekretuak edo? Masia eta gero, kolpeka fan da zabaltzia, baina hemen beteranuek itzen dauen masia eta hori da sekretue. Agian osagaietan dago sekretua? Zenbat irin erabili behar izaten da olako egun batean? Idea epez, hori galetu biko zauke masia itxen da bitzen nahi, nik hemen kolpia bagarrik emute itxut. Eta zein da sekretua talo on baterako? Ondo masia egin. Ogia baldin badakitzu egiten, taloaren masa be edertu entengo da. Azken atatxera, no hay manera, arrandak irabazit dit, erruduna beti da bera. Mentxe dituzu dantzare guztiak, aurtengoan baina dantzazaioa berezia prestatu duzuen. Bai, nahi izan dugu aurten pixkat herrisak parte hartzia be, bai, azkenean Euskal Jaisa izan da, danon egun bat izan da, ez izatea dantzataldian emanaldi bat bakarrik jaisek eta danok nahi daben danak dantzatzen aurketzia plazara. Hau da, beste urte batzuetan egin dituzue dantza ezberdinak taldeka, oraingoa baina erromeria bat, eta gaur egiten duen beroarekin ausartako azarete hori planteatuta hemen herrian. Bai, ez dakiko gaur jende asko timauko dan gurekin batera dantzatzen ez, nik uste danak keriseetan gerauko dirala, baina behintzat gonbitia badake dantzara urtetzeko. Gaurkoan tradizioa oinarri den honetan, trikitixak, pandero doinuak ezin dute hutsik egin. Hori da. Hoxe da gure biherra eta gustora itzen dugu. Urtero gustora etortzen gara Eskoitzara. Urte makinatxo bat bazabiltzate zuek hemen Eskoriatzako trikitixa eskola honetan, ez da? Bai, bitxu, aurten 31 urte egin gendu zen, urtarrilean 8 zen uste dut, okerrezpan hau, eta bagabiz.
Bueno, baina zuek, baserritar jantzita gaurkoan etzarete atara plazara. Ez gara, lehen itxe gauen hori, baina, bueno, alakare bihotza baserritxarra dauko, herritarra. Ez dau jairik herri bazkari barik, eta Eskoriatzarrek hemen Euskal Jai egunien itxen daue bazkarixe. Jende pilo bat batu da, giro itzela dau, eta ikusiko beha zer konteta euskuen hemen bazkaltzen daritzenek. Balantzaka jetxin itzen trenetik ernanin, etxe plantatu nitzan itabernatarin. Balantzaka jetxin itzen trenetik ernanin, etxe plantatu nitzan itabernatarin. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaino guzti. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik. Haupa bikote, ze modu? Ondo, oso ondo de San Pedroa. Eta bazkarixe, ze montzue jateko? Aigo! Ensaladia bakarrik momentuz. Momentuz ensaladia, eta hor da bilo jaskua eta, bueno, ondino ez toka. Azetxoramena, ai, oi, ai, taberna marrena. Ai, oi, ai, azetxoramena, ai, oi, ai, taberna marrena. Ikusten dut, ja, hartu dozula sagar dago pixkat? Bai. Ondo dau, fresko dau. Behintzat hori bai dau fresko, gero girue orokorrien. Bueno, ni eseritan nagoen lekuan dau, ventiladorian ere onduen, así que super ondo nau. Da orokorrien jaixek, ze balorazioa mungo zauke, zelakoak izan dira urtengo San Pedro? Ni 27an hasi dizien, eta egun guztizak irten gare kalera. Osea, super ondo. Herriko jaixa niretako die gustokoena. Eta ze pentsau jatzu hemen musika jo dauienak eta egon die hor bandatxo bat? Bueno, ondo, zaratia asko, baina bueno. Bai, ondo. Irukote, ze moz deie San Pedroek? Ondo. Eta bazkarixe, ze jandozue? Kroketak, ogixa, hamburguesa eta ontsatarri bide hoi askoa. Ze da gehixen gustau jatzuna zuri? Patatak. Hemen gurasoekin zaze, lagunekin? Gelditzia nire gelako batekin. Hainize Irati eta Amaia, gustora bazkaixen? Bai. Zeinekin etorri zare? Gurasoekin kuadrillas. Ta zelako giro ona ez, musikakin taulan? Bai, baina bero asko itzen dau. Bero asko, aber, abanikue? Ona. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaino guzti. Marrasko bat opatu nun taberna marrena, kemena jasotan ikitein nio laurena. Giro ona dau bazkarixen? Oso ona. Giro, alde batetik, giro bere pertsonena, epel eta beroa, eta gero, beste giro hori, naiz eta jarrita dauden ventiladore guzti horiek, baina oso ondo. Oso ondo, zeinekin etorri zara hemen, zeintzu die zure lagunek, familia? Ez, kuadrilla da gara.
kuadrilla gare, eta urtero izaten gea olako bazkarian, ze herriko bazkariak denotak izaten dira, eta ezinbestekoak ospatzeko eta parte hartzeko. Zu antolakuntzan ibili zara. Bai. Kontau, zelan da hain bazkaria handi baterako janaria preparetie? Bueno, guretzat, oso ondo antolautak orduan, ondo, erreixa, baino okerrena berua. Gaurko berua, kristona. Eta zenba denpora daro jezu hemen prestatzen, goixetik? Etorri geha, goizeko 9:30 gatu geha, 10:00 aldea etorri geha, ordundik, bai. Zeda zail jaue, janaria prestatzia edo gero zerbitzatzia inbeste jendei? Bueno, zerbitzatzia tita, jazta. Nik uste preparatzia, bai, embutido, guzti hori gaina berua iteunen, isotermo sartu, berda, bai.